plantea. Bai, grabatzen jarri da, internetekin arazok ditugu, streaming bidez ezin bada gero igo barko da zuzenean ez dakit emango don, baina hasiko gea iraieko osoko bilkura. Arratsaldeon, ongi etorri iraieko osoko bilkurara. Eta hasi baino lehenago, gai ordenean sartu gabe dagoen puntu bat bozkatzea dagokigu, eta izango litzateke, Gipuzkoako Foru Aldundiaren hitzarmena 12 hilabetez luzatzea. Printzipioz berandu sartu zaigu eta ordurako batzordeak eginda zeuden eta horregatik ekartzen dugu gaur onartzera. Eta dakizuen bezala, sartuta ez dagoenez eta komisio edo batzorde informatiboan ez denez irizpiderik eman, udalbatzak lehenik bozkatu inbarko du ordenean sartzea eta zuek ratifikatu inbarko dizut erabakia. Bai, gero azalduko du, baina laburbilduz gaia da, Aldundiak ematen digun laguntza bat, etxez etxeko zerbitzua edo laguntza emateagatik. Gizarte zerbitzuen banaketa egintzanean, horra duztu zen zein izegozkion eskumen ezberdinak eta etxez etxeko laguntza udalen eskumeneko zerbitzu bada, baina eraberen bai aitortu zen oraindik ere udalek baliabide aldetik ez zutela o ez geneukala baliabide nahiko egunean zerbitzu horiek gure gain hartzeko eta ezarri izan diru laguntza, nahiz eta eskumena Aldundiaren ez izan, diru laguntza sistema bat hitzarmen bidez egin dana eta hitzarmen horiek iraungitzen jundia eta momentuz behintzet luzatzen doaz eta azkeneko diputatuen kontseiluak iraian bertan bai onartu zuen beste gutxienez urtebeteko luzapen bat egitea eta hori da hitzarmenaren funtsa, hau da udalak jasotzen jarraitzea Aldunditik etortzen den laguntza hori etxez etxeko zerbitzua eman ahal izateko. Horrela izanik, lehenik bozkatuko dugu gai ordenean sartzea, puntua, beraz aldeko bozkak. Hau batez onartuta gelitzen da, eta gero bozkatuko dugu. Gai ordenari jarraikik, lehenengo puntu izango litzateke 2025ko uztailak 17ko ohiko udalbatzarrak egindako batzarraren akta zirriborraren onarpena. Ez dakit batek zerbidetan esateko? Bozkatzen dugu. Aldeko bozkak? Hau batez onartuta gelitzen da. Bigarren puntu izango litzateke uztail eta abuztuan zer sinatutako alkatetzako dekretuen berri ematea, 25.002 zenbakitik hasita, 25.540 zenbakira. Kontu ematen da. Hirugarren puntu izango litzateke kreditu egarrien aldaketaren proposamena. Bai, zentzu honetan informazio batzordetan azaldu bezala, kreditu aldaketa bat planteatzen da aurrekontuan dauden hainbat partidetan, aurre egin beharreko gastuak bermatzeko, eta zentzu hortan batzordean aipatu izan bezala, berez aldaketa nabarmenena bai izango dela gizarte larrialdi laguntzetako partidan 415.000 euroko aurrikuspena genukan eta 1.000 euroko gehikuntza bat planteatzea. Hemen egondan lege aldaketa batek ekarri dulako aldaketa orain arte alokairuari zegozkion diru laguntzak lanbide bitartez ematen zian, eta orain lege aldaketa baten bitartez etxebideek emango ditu, baina etxebideen baldintzetan bai eskatzen da altan 3 urte egotea laguntza horiek eskuratu ahal izateko. Orduan oraintxe bertan gutxienez hurrengo 3 urtetan behintzet orain arte lanbideko eskatzaileak ziren horiek eta altan ez baldin bazauden etxebiden geldituko liateke laguntza gabe, orain arte bazegon baita ere ezarrita legez eskubidea zeukanak lanbideko alokairuko diru laguntza hori jasotzea, kontzeptu berdinagatik GLL-etan ez zula jasotzen, baina hor bai ikusi da
eskaeren igoera bat, ikusiko dugu urtea nola bukatzen den, eta hurrengo urteak nola aurrikusten ditugun eta ze gertatuko den gai honekin, baina behintzat urte amaiera arte, hor beste urte askotan ordizin egin den bezala, irizpidea beti izan da, naiz eta gizarte larrialdi laguntzetako eskumena Eusko Jaurlaritzarena izan eta diru bat jaso horretarako, ordizin azkeneko hamarkadetan esango nuke diru laguntza horiek udalak osatu ditula bere baliabidekin, inor kanpoan ez uzteko, ez dalako nahikoa jasotzen dugun diru hori, eta printzipioz helburua da hori mantentzea, eta hemendik eta urte bukaerako urte hasieran zeuden baldintza horiek ere, urte amaierara arte begiratzea ikusi barko da, datorren urtean, zerbait gehigarria egin barko da, baldintza horiek berrezarri barko ditugu, baina printzipioz igoera nabarmenena hori da. Nosotras en este punto, como ha venido siendo desde que tenemos un presupuesto prorrogado, vamos a votar en contra. Y aunque podemos entender que algunos conceptos puedan estar justificados, a futuro lo que pedimos es que en vez de presentar estas modificaciones de crédito en un bloque, que mínimamente se presenten de manera individual, para que nos dé a nosotros la oportunidad de analizar uno a uno cada uno de los conceptos. Estamos ciertas en que esta práctica no se puede normalizar. En su día, nosotras presentamos una propuesta al presupuesto y seguimos dispuestas a sentarnos y a llegar a acuerdos. Y en este punto me gustaría hacer un recordatorio al resto de la oposición, que mes a mes, pleno a pleno, ha permitido con la abstención en estos puntos a que pasen, a que se aprueben estos cambios de crédito. Recordarles que en su día también votaron en contra del presupuesto y que mínimamente esta postura resulta ahora mismo incoherente. Por lo tanto, pues es en este espacio donde tenéis la oportunidad de hacer las valoraciones a las legislaturas más allá que en prensa. Bueno, yo por mi parte, teniendo en cuenta pues cómo está discurriendo este tipo de modificaciones de crédito y un poco en la argumentación que ha dado Viviana, puesto que no estamos teniendo de manera individual la posibilidad de ir acordando este tipo de modificaciones de crédito, y dado que también teníamos varios temas importantes para la ciudadanía en los presupuestos que se incorporaron, que se aprobaron y algunos no se desarrollaron y algunos ni siquiera se incluyeron en los presupuestos, nosotros hemos tomado la decisión en nuestro partido a partir de ahora de votar en contra, y bueno, pues esa va a ser nuestra postura a partir de ahora y queríamos trasladarla. Nik uste eztabaida hau desentetan eduki degula, eta benetan beste deigarria egiten zait kontu emateko hainbat dekretu inguruko informazioa eskatzea aurreko informazio batzorretatik eta deialditatik, eta gai honetan zuek esaten dezuen bezala puntuz puntukako informazio horik edo ezerrez eskatzea aurreko astetikona, eta orain berriz azkeneko plenotan eta ohikoa dezuten diskurso hori ez hartzea, ez? Badirudi pedagogia egiten jarraitu beharko degula, behintzet aurrekontu baten eta onartutako aurrekontu baten kudeaketari dagokionez, ez? Aipatu dugu eta gertatuko balitz, gero zuek izango zeate lehenengoak eskatuko dezutenak, adibidez GLL laguntza horiek den hori iristea, laguntza gehiago ematea, esan nahi dut, edo kaleak garbi mantentzea sute baten ondorioz errezan garbigailu hori erosi behar dalako eta bitartean alokatzen nahi gehalako, esan nahi dut, hemen planteatzen ditugun aldaketa guzti hauetatik, ez dut uste bat bera ere danik nolabaiteko programa politiko baten barruan, edo guk aurkeztu dugun programa baten politiko barruan dauden ekintzak burutzeko, aurrekontuaren
luzatua edo ez luzatua izan dagoen kudeaketak ekartzen ditun gaiak dira, eta beti esaten dizuet, jartzeko mesedez adibide bat, edozein erakunde, edozein instituzio, edozein udaletxe, gobernu, urte baten epe horretan, naiz eta hau batez, onartutako aurrekontu guztietan aldaketak egiten ez dituzten horiekin. Tematuta zaudete bere garaian izan zenuten, jarrera hori mantentzean, ziur nago gobernuan edo egon zareten edozein erakundetan aurrekontu horien aldaketak planteatu dituzutela, eta aukera zenuten eta izan zenuten informazio batzordetan bertan edo lehenago, alde batetik informazio gehiago eskatzeko edo puntuka bozkatzeko eskatzeko. Ez dezute eskatu dezute gaur, gaur plenoa dalako eta tokatzen dalako antzeslan bat egitea edo performance bat egitea, eta hori ondo dago, baina banan bozkatzeko aukera erraza litzateke aurreko astean planteatu izan bazenute eta bozketa hori planteatzea. Baina ez dezute esan, ez zalako hori helburua. Helburua zen, bestea, errepikatzea zuen diskurtso hori, eta askotan Julenek ere esango dit, errepikatuko diguzu erantzuna. Bai, uste errepikatu behar dalako, pedagogia egin beharko dalako, aurrekontuak bere kudeaketan ekartzen ditudulako aldaketa batzuk egitea. Eta esan nahi dut, planteatu zitezkeen beste aldaketa batzuk izan daitezkenak, bakoitzak, alderdi bakoitzak edo udaltalde bakoitzak bere programan izan ditzazkenak, baina ez dituzte momentu honetan egiten nahian aldaketa horiek edo ona datozen aldaketa horiek kategoria hortan sartzen dienak. Beraz, esan nahi dut, ondo eta blokean kontra bozkatu dezakezute, eta gero zuek esan nahi dut, herritarrei, zergatik kaleak ezin den garbitu, edo alokairuko diru laguntza bat eskatzea datorren familia bat, lanbidek ematen zituen laguntza horien aldaketagatik etxebiden 3 urte ez daraman familia bati, esatea, por cierto, beste udal batzutan egiten den bestela. Ze ordiziak, eta esan dut ordiziak, ez dut esan udal gobernu honek, urte asko daramatza, hamarkadak nik uste daramatzala, GLL-etako partida hauek gehitzen, bere baliabidekin, baina hemen mugakide ditugun beste herri batzutan, Eusko Jaurlaritzak jartzen duen partida hori amaitzen danean, bukatu dira laguntzak. Beraz, nik bakarrik puntuka bozkatu nahi baldin badezute, beste zerbait egin nahi baldin badezute, hori horretarako daude informazio batzordeak astebete lehenago, astelean ere bilatutzean deialdiak, txintik ere ez dezute esan, baina informazioa eskatu dezute beste gai batzuen inguruan eta eman zaizue, beraz. Urrengoak, etorriko dira, aldaketak puntuz puntu bozkatu nahi dituzutela, inongo eragozpenik ez, baina eskatu lehenago. Eta leheno aipatu dezun bezala, loski, 2026ko aurrekontuen lanketa saietan ari da, baina oraintxe hasiko da lanketa, eta minutu 0 honetatik, gonbidapena, zuen proposamenak, aurrekontuan txertatu daizketen proposamenak jasotzeko eta eztabaidatzeko, eta guk ere prestutasun osoa ahalik eta adostasun gehienetara iristeko. Baina horrek ere zuekarriko enpuesto bat dan momentutik, aurretik egiten dugun aurre ikuspena, aurrekontua, gero urtean zehar aldaketak egin beharrez izate. Bozkatzen dugu, nahi zute? Aldeko bozkak? Aurkako bozkak? Onartuta gelitzen da. Laugarren puntu izan litzateke 2025/1515 dekretuaren kontu ematea, kreditu beharrien onarpena adierazten dena. Zentzu horretan, aurrekoarekin lotuta, bi modalitate ezberdin daude kredituaren gainean aldaketak egiteko, plenoak aurrekoan bezala, aurreko puntuan bezala plenoak onartu ditzake, eta gero badago, balkate dekretuz, 100% gainditzen ez den bitartean, kreditu aldaketa horiek egiteko aldaketa. Hau honen kontu ematea ekartzen da, informazio batzordean ere aipatu zen, eta bakarrik adierazi, dekretu horiek onartu bezain pronto jakinarazten ditugula, eta aurretik ere azaldu genizuen, zergatik ez diren plenoko beste zerrenda hortan sartu, badirelako
urgenteak diren gaiak eta disposaketa, partiden disposaketa, bapatekoa edo behar dituzten gaian, batez ere aurrean ere aipatu detelako, alumalanen egontzan zutean, errezan garbiketa makina hori orain alokatuta daukaguna, erosteko lizitazioan beharko dan partida garrantzitsuena, 58.000 euroko hori. Beraz, hori kontu ematea zegokigun eta horrekin nahiko. Kontu ematen da. Bosgarren puntu izango litzateke kontu hartzailearen ingeren berri ematea, 2025, 349 dekretua, eta 2025-00 espedientean, 2025-1217 dekretua, eta 2025-0021, 2025-1218 dekretua. Ematen da. Eta seigarren puntua izango litzateke ordizia orain Elkarrekin Podemos alderdiak aurkeztutako mozioa, Oiangualde Stop plataformak sinatutakoa, Oiangualdeko urbanizatzeko lan guztiak gelditzea eskatuz. Bidena, irakurri behar duzu? Sí, aunque a mí me gustaría darles la palabra a la plataforma ciudadana Oiangualde Stop para que sean ellos los encargados de hacer esta lectura, si les parece. Txaldeon, irakurriko dute. Justifikazioa Ordiziako Oiangualde Stop plataformarentzat onartezina da Oiangualdeko urbanizazio lanak aurrera jarraitzea. Ia 800 herritarrek sinatutako alegazioen erantzuna jaso ez dugunean. Alegazio horietan 2008 urteko plan partziala, 28 txalet bifamiliarrak, eta bere aldaketa, 82 txalet adosatuak gelditzea eskatzen genuen. 17 urtetan, 28 etxebizitza bifamiliarrak eraikitzeko ez da lanik egin eta hori egiteko epe guztiak iraungi dira. Eta orain, enpresa eraikitzaileak aldaketa onartzea eskatu du. 82 txalet adosatu egiteko. Behin-behinean martxoan udalak onartu zuena, baina oraindik behin betiko onartu ez dena. Plan partzial hori lotuta dago 2000ko Ordiziako arau subsidiarioetara, eta horiek ez daude indarrean 2006ko lurzoru eta hirigintzako legera egokitu ez direlako. Eta hori bakarrik ez, 2006an egin zen plan orokorraren lehengoko arau subsidiarioak aurrerakinean plan hori etzen egoki ikusten. Beraz, oso larria iruditzen zaigu Ordiziako udalak ez erregin ez izana lan horiek gelditzeko eta herritarrekiko respeto falta. Guk zioa ez da ezin da bozkatu, baina eskatzen deguna da, lehenbailen geldiarazi ditzala Oiangualdeko urbanizazioko lan guztiak behintzat alegazioak erantzun arte. Eta, buzkatu aurretik, pentsatzen dut, gehiago azaltzeko tarte bat izango dugula, ez? Gauza bat, juridikoki, badakatzen esan da pixka bat emozionen inguruan. Orduan, ez dakit, juridikoki txosten bat egin detela eta horren inguruan badakatela zer esana. Ez dakit aurretik nahi dezuen zuek esan, edo nire txosten juridikoak entzun nahi dituzu. Aurrena zerbait esango deu, eta gero ja zuk azaldu txosten juridikoa. Azken batean da azaldu herritarrok dugun harridura eta haserrea. Ez dakit junzareten, Oiangualdera, irikitzen ari dira biala, kanalizazioak sartzen. Orduan, gero eta denbora gehiago pasatzen bada, gero eta gehiago ematen du hori dana egingo dala. Orduan, herritarrok zertarako aurkeztu ditugu alegazioak. Erantzun baten zai gaude. Alegazioetan, alegatzen genuen baita arau subsidiariona. Larraitzek esan duen bezala, 2000ko arau subsidiarioak ez daudela indarrean. Ez direlako egokitu 2006ko lurzoru eta hirigintza legera. Orduan horregatik eskatzen dugu, lehen lan horiek gelditzea. Ze bestela, gero eta denbora gehiago, gero eta zailagoa izango zaizue, horiek gelditzeko erabakia hartzea. Eta gaina oraindik ez duzue hartu behin betiko erabakia. Orduan, gainera zuen kalterako da baita.
herritarron kalterako ere bai. Ze gaina jendeak ja uste du hori aurrera dijoala, ez dagoela ja zereginik, baina ez dago, hemen ez da bozkatu erabat. Bale, Edurne, utziko jazu, ze uste zu emozioak badakala zer ikusia, ze nik espedienteak hartu ditut, eta horren baitan azterketa juridikoa egin dugu, eta ikusteko, hemen emozioetan ezartzen dian gauza batzuk, berez, ez dira egun indarrean dagoen errealitate juridikora egokitzen. Orduan pixka bat azalduko izuet, eta adieraziko ez ere aukera emango da mozio hau berez, aukera emango da mozioak bi mozio mota daude, mozio bat da borondatea azaltzearena, edo gai politikoak aurrera eramateko, pixka bat gobernua bultzatzeko egiten dio mozioak, eta gero daude beste mozio batzuk erabaki horrak edo ebazpena edo resolutiboak dianak. Kasu honetan, esango dut zergatik, mozio hau bozkatzeko nik ez dut ikusten, eta egoain esango dut zein dan bere oinarri juridiko guztia, horrek ez du esan nahi, aintzate izango denik edo zuek gobernuari jarduerak edo analisiak egiteko eskaerak ez dienik kontutan izango. Orduan, pixka bat horren arira, lehenik eta behin, azalduko dut gaur egun zein dan gure oinarri juridikoa edo zein dan gu indarrean daukagun araudia hirigintza arloan. Eta baita hemen ikuste dut, eta argitu behar da, ze uste dut bi prozesu ezberdin dauzkagu eta bi prozesu horiek nahasten gabiltza. Orduan, horiek ere argitu nahi ditut, bai zuek argi eukitzeko eta guk ere argi eukitzeko nundin orakoak. Mozioa irakurri dezue, eta pixka bat horren erantzuna, hasten naiz. Bi prozesu daude, hemen niretzako elkar trakestu edo biak nahasten dituzuenak. Eta bi prozesu ezberdin dira. Bata da plan partziala, lehenengo hasteko zuek esaten duzute 2000 urteko arau subsidiarioak egun ez daudela indarrean. Eta hori ez da juridikoki egokia. Egun indarrean daude araudi horiek. Egia esan, 2000ko irailaren 12an onartu zian eta argitaratu zian 2000ko urriaren 31an 207 zenbakiko gauan. Orduan, plangintzako arau subsidiarioen berrikuspen testu bateratua. Hori da onartu zena. Eta hori egun indarrean dagoen araudia da. Egia da, lurzoru legea ondoren onartu zen lege badala, 2/2006 legea, ekainaren 30koa, lurzoruari eta hirigintzari buruzkoa, eta indarrean sartu zen 2006ko irailaren 20ko urtean. Hogei egunean. Gauza da, lege horrek badalka bere xedapen iragankorra, lege bat indarra sartzen denean, aurretik dauden araudiak nola egokitu behar dian, eta horiek azaltzeko xedapenak eukitzen dituzte, batzu dira iragankorrak, beste batzu eta horietan, bigarrenean, argi esaten du plan orokorrek eta arau subsidiarioak lege hau indarrean sartzean, behin betiko onartutako plan orokorrek eta arau subsidiariek aldaketak eta berrikuspenak indarren jarraituko dutela. Baina egia da, epe bat jartzen zitzaiela lurzoru legera moldatzeko. Eta epe hori lehenengo izan zen 15 urtetakoa. Ondoren, beste lege bat ateratzen, 2/2014 legea, eta lege horrek bakarrik dauka disposizio bat, edo erabaki bat. Eta da, ikusita herrialde 251 udalerri zeuden planamentuak bideratzen, horietatik oso gutxik moldatu zuten lurzoru legera, 50 izan zen, eta horren baitan, lege hori ateazten, esanez, prorroga zegoela 7 urtetakoa. Orduan, 7 urtetan, lurzoru legera moldatu behartzala, egokitu behartzala. Ordizia bakarra, ordiziak etzun edo ez du lanketa hori egin eta ez du lortu hirigintzako araudi hori legera egokitzea, baina horrek ez du esan nahi lege hori arau subsidiarioiek indargabetuta daudea. Egiteko bat dagoela, bai, baina indargabetuta dagoela ez. Ze sententziak daude, eta bai jurisprudentzia, auzitegia, eta baita legeak ere argi esaten du. Ze normala dan bezala, herri bat ezin daiteke hirigintzako araudi gabe izan.
hirigintzako arau da, niretzako da, gorengo norma edo araua daukana herri batek. Orduan, ezin da indarra gabe utzi. Eta gainea, arau bat, edo plan bat, edo hirigintza tresnak indargabetzeko aukerak dira, edo berrikuspena egon dalako eta berrikuspen hori onartu dalako, orduan, berrikuspen horrek aurrekoa indargabetzen du, edo plan berri bat egiten dulako, eta plan horrek aurreko ze egiten dulako. Baina automatikoki ez dira arauak indargabetzen. Beraz, egun, arau zuziari indarran dago, hori da daukagun bakarra. Egitekoa daukagula moldatzeko, bai, baina hori da indarran dagoena. Eta horren arira, horretik esaten du, esaten dizuet sententzia daude, eta horiek ikusteko aukera izango duzute. Auzitegi Gorenak behin eta berriz errepikatu du, 1988ko urrian sententzia badago, 2011an ere sententzia eta epai mordo bat daude. Eta jartzen du, la naturaleza normativa de los planes impone vigencia indefinida, esaten du. Eta esaten du, el planeamiento mantiene indefinidamente su vigencia sin sujeción a plazo, en tanto no se produzca su revisión, modificación o sustitución por otro. Hori argitu nahi dut. Indarrean dagoena, arau zuziariora. Egiteko badaukagula, bai. Eta arau zuziari hori lurzoru legera egokitu behar dela, bai. Baina ez da indargabetuta dagoen araudia. Hori argitzen nahi dut. Bigarrenik, hortaz gain, eta jarri nahi dut prozesu honetan edo eremu hortan zein dan indarrean dagoen arautegia. Gehien bat, denok argi izan dezagun, zeintu diren, indarrean ditugunak eta zergatik. Ez? Bueno, printzipioz momentu honetan, indarrean dugu, Oiangualdeko eremuan dago indarrean, hasteko, komentatu dugun arau subsidiarioa, gorengoa, eta gero daukagu. 2008ko irailaren 18an, behin-betiko izaraz onartutako Oiangualdeko plan partziala. Hori indarrean dago. Prozesu hori, boletinean argitaratu zen, 2018ko urriak 17an, 200 zenbakian, prozesu hori gintzean, behin-betikoz onartu zanean plan partziala, alegazio bakarra egon zen, eta zu izan zinen alegazio horiek jarri zetintuna plataforma baten izenean, eta erantzun egin zian. Eta boletinen ikusiko duzute, alegazio horiek erantzun egiten diala, ez diala onartzen, eta gero plan partziala onartu egiten dela. Beraz, plan partziale hori onartu zen, eta gero plan partziale hori onarpena aukera zegoen, behin betiko onarpena lortzen dunean eta argitaratzen denean, 2 hilabeteko epea dago auzitegietan erabaki administratibo hori aurkatzeko, bide judizialean. Eta ez zuen inor gaurkatu. Beraz, irmo bihurtu zen. Bide administratiboa agortu du eta finkoa da, irmoa da. Egun ezin daiteke aurkatu bide hortatik. Beraz, aukera zegoen bere garaian, baina etzan egin. Orduan, hori indarrean dago. Hortaz gain, indarrean dago ere, hirigintzako jarduketa programa, pau izenez ezautzen duguna gehiengoak, eta da 2009ko otsailaren 25an onartu zana. Hori ere, indarrean dago. Eta hori ere, etzan auzitegietan eta inon. Osea, erabakiak hartzen dienen eta behin betiko izarakin, erresoluzio erabaki administratiboak, gero aukera dago. Ez baldin bazaude ados, auzitegi konstituzionale, auzitegi administrazio kontentzioso administratiboan aurkatzeko. Eta etzan aurkatu, eta hori ere irmoa bihurtu zen. Partzelazio proiektuaren testu bategina, onarpena ere boletinean 2009ko uztailaren 10ean argitaratu zen. Eta hori ere irmo bihurtu zen, ez zuen inork aurkatu auzitegietan. Ni espedientetan nahi izena begiratzen, Eta berdine gertatzen da B20.01 luztatiaren xehetasun azterketa, dela 2010ko abenduaren 17an argitaratu zena, eta hori ere irmoa da. Hori da egun ordiziko planeamentuan indarrean dagoena eta eremu hortan indarrean dagoen araudia. Hori horrela da. Orduan, hemen komentatzen nahi zentu eta hemen esaten dezute ez, eta pixkat mozioan biak gelitzen dira uztartuta. Alde batetik dago plan partzial hori da, onartuta dagoena, behin betikoa dana, eta irmoa dana, eta finkoa dana, bere gara jentzen aurkatu, eta hori indarren dago, eta aplikatu da, eta horren baitan egiten nahi dia, egun egiten nahi dian esekuzio obra horiek. Ze gainera, plan horrek eskubideak sortzeaz gain, bete beharrak sortzen dizkio.
aburuzari, kasu honetan. Eta aburuza hori egiten nahi da, bete behar horiek betetzen nahi da, eta horregatik ari da urbanizazio obra horiek egiten. Eta plan hori etzan aurkatu. Beste gauza bada plan horri aldaketa edo modifikazio bat eskatzea. Eta hori da orain izapidetzen ari dana. Eta horren alegazioak egin dituzue, eta horren alegazioak erantzun behar dira, prozesuan dago, ze azterketa juridikoa egiten nahi geha, horien alegazioak erantzun behar dira, behin betiko onarpena lortu aurretik. Eta alegazioiek onartzen baldin badia, ikusiko da plan hortan eragina daukan. Eta ikusiko da behin betikoz onartu daiteken, edo ezin daiteken onartu. Baina argi dago behin betikoz onartzen baldin bada, aurrez alegazioiek udalbatzan erantzungo dira, eta gero zuei jakinaziko zaizu ere, eta hori argitaratu ingo da boletinean. Baldin eta onartzen baldin bada. Hori da egun dagoen prozesua, eta hori da aurkatu dezakezuena, eta hori da alegazio jarri diena, eta horri bai eutsi dezakegu. Aurreti dagoen plangintza, finkoa, ja irmoa da. Horri ezin diogu, eta ikusi daiteke, beste tresna bat izan liteken, revisión de esto, baina hor ere tasatuta dagoen elegite bada, eta hori ere ez da hor dauden kasuistikak, kasu hortan ez dira aplikagarriak. Nola aldatu daiteke plan partzial hori? Beste moduak aurkitu beharko liake, eta hortarako da plangintza berri bat egitea. Orain, plangintza batek suposatzen duen prozedura horren bitartean, aguruzak bere egitekoak egin beharko ditu. Ze, hola obligatzen dio planeamentuak. Hori, adieratzen nahi duen prozesu horiek eta azterketa horiek egiten nahitu geha, eta hori da egun dagoen egoera. Esan. Vale. Oitura falta. Zure analisi juridiko guztia, baina nuen ez da uste komillas egokia denik. Esaten da zeren etxe pixate, utziaz aiatzen bagin momentua, epaiketak erabakiko due, zer dagoen vigente, zer ez daun, zein aplikagarria dan baten, edo besten, edo plan parzialura aldaketa. Baina dagoa, aiatzen bagin momentua, ni eskertzen da eta guztiz ere, egin. Jesus. Nere uste, kasu honetan, eskatzen duena da azaltzea borondate politikoa, ez? Zeremia alegaziotan dago eta harren erantzuna zain gare du eta ea zer gertatzen den. Eta honena, horregatik ezagit bozkatzea edo bintzat azaltzea bakoitzak zer adirazi behar duen honen inguruan. Bueno, komentatzen dutena, moziontan entzungo dira zeak nik bozkatu edo erresoluzio izatea ez zeatik momentu honetan 57, legaren baitan nulidadea da, ordenamentu juridikoa. Indarren dagoen araudi baten aurka egiteko bat edo erabaki bat hartzea eramaten du mozio honek resoluzio izatea. Eta hori nik txoste juridikoaren baitan ez dut ikusten. Horrek ez du esan nahi, entzun behar danik, eta igual ikusi behar danik, eta egia da, analisi juridikoak egiten egala. Eta ez da bakarrik udal zerbitzu juridikoetatik, baizik egia da zailtasuna daudela zehatzako, eta kanpo enpresa objektiboak eta esternoak ere erabiltzen egea. Horretik kostatzen ez zaigu eta begiratzen egea dana egoki,
badana, espedienteak atera, eta hor prozesu guztia nola eman zan ikusteko ze egiten nahi geha. Baina, bueno, mozio horren baitan, hauza lehenengo zatia, bereiztea bi prozesu ezberdin daudela, bata da plan partzialaren onarpena egina dagoela, eta hori indarren dela, eta beste gauza bada plan partzial horren aldaketaren onarpena, eta hortan gaude momentu hontan, eta hori da erabaki behar dana. Eta hori da, behinbineko izaraz onartu dana, horri alegazia jarri dizkiogu, eta horri erantzun behar digu. Hori dagokigu egitea. Bitartean, lurzoru legearen epeak, pau hortan jartzen dien epeak, horiek nola zegin behar ditugun, guk ikusiko du, baina egia da, berez horregiten egiten obrak plan onartuta eta irmoa dan plan horren baitan egiten nahi diala. Orduan, horrek ekartzen diguna, ez? Hori alde batetik. Eta gero, mozioan jartzen zuna zen ere pixkat azaltze aldea, igual nahi naiz pixkat zaiten, baina, bueno, nahi dut argi esan, abantzearen edo prozesua hirigintzako planeamentu berria egitean den prozesu hortan, nola partertze bat egon zan herritarren aldetik, eta hori ere ez dala aintzat hartu. Bueno, plangintzan, badakizue, eta zuk iniz baino badakizu, prozesu luzea dela, eta fasez berdina dauzka. Eta badago dokumentu bat, lehenengoa dela, abantzea. Abantzean egiten diana da, parte hartzak hartzen dira, eta horri izpik hartzen dira, baina abantze horren amaieran, benetan indarra daukana, edo beste izaten da, informazioa hartu, ez? Baina planak irizpide batzuk markatu behar dira. Eta irizpide horiek hartzen dira dokumentu batean udalbatzan onartzen dana. Zoritxarrez, prozesu hartan informazio da parte hartze hartu zen, baina ez zan bukatu. Hau da, ez zan dokumentu bat egin eta dokumentu hori udalbatzan onartu. Beraz, plangintza berri hortan, eutxi bartzaio berriz, han hartutakoai, eta ikusiko da nola bideratzen da, baina ez dago lehen dokumentua gero egin behar dan plangintza guztiaren lerroak zehazten dituena. Eta hori da egoera, orduan, ez da esan nahi, ez zala aintzat hartu edo hori ez dala planamentuan, eske ura hortan gelitu zen eta bukatu egin bartzan lehenengo fase hori eta ez zan bukatu guztiz. Bentsat, espedientean, nik hartu dituten espedientean, hor gelditu da. Orduan, horri utzi bartzaio. Bale, orduan, ez dakite... Baina, eske, bueno, jazta, ni bukatzen dute, baina eske hori ez dauk ezer ikusik hemen eskatzen nahi denarekin uste, nahia. Bai, egin do argumentazioa eta baina eskaera da bat, hori garbi dago, ez? Eta argumentuak zeintzu die, 17 urte egonda proiektu urbanizazioa egin gabe, jorratu gabe, onartu zen, eta ez da egin, eta orain presaka zergatik, osea, ezagit, ez? Hor dago asuntoa. Beti izan do jabe pribatua, hor egonda proiektua onartuta, eta ez da aurrea eraman, eta orain ateratzen da aldaketa, eta orain izan barra dauke, eta orain jakinda alegazioak darela, eta naiz eta lehenengo plana onartuta egon, eta hau aldaketaren ebazpena izango da, edo prozesua izango da, ez? Proiektua hor dago, baina zergatik guain, ez? Nik uste dela galdera. Mila, baina plan partzialaren aldaketak suposatzen duna da, kasuntan, da hor dauden etxe bizitza horien zea aldatzea. Ez, hau da, kopuru badago eta kopuru hori aldatzea, eta aldatzen dena da 180 metro karratutik pasatzen dira 125 metro karratura. Hori da aldaketa funtsean, aldatzen duna. Baina aurreko plan partzialean onartuta dagoena, hori onartuta dago, eta hori da exekutatzen nahi dena. Orduan, plan partzial honen aldaketa ez bada onartzen ere, aurreti dagoen plana, eren baitan, obra horiek egin behar ditu, aburuzak. Onartuta dago, bai.
alegazioak erantzun egon bardia, behin betiko onarpena baino lehen. Hori da, eta aztertzen nahi geha, ez da gauza ez gaudela aztertzen, esaten nahi naiz, ez dala errexea ere, ikusten duzu. Ez da, argi dagoena da, alegazioak erantzun behar dira, eta gu geha lehenengoak eta hortan gabiltza, eta horretik esaten nahi geha, kanpo enpresa bitartez ere, zerbitzu juridikoakin ere, uztartzen nahi gela, esaten nahi gana, ez da errexe ere, hor epe batzu daude, epe horiek pasadia, orduan ikusi behar dugu nola bideratu behar dan, o zer egin behar dan horrekin, eta hortan gaude. Eta egia da, erantzun ezberdina daudela, eta gaude danon artean, orduan, ez gaudela lanketa hori egiten. Hortan gabiltza eta erantzun gozaizu. Argioki erantzuna euki behar dezuela. Baina da plan partzialaren aldaketari, hori da. Hori da. Hau da, plan partzialaren... Itzarita zeon igual. Vale. Bueno, bai, esan nahi, kaleko norbait ez, paseatzen zea orgoitik, ikusten duzu hori, jendeak esaten dago, bizten da gelditu, ja, lista de espera da, etxeak erosteko, ez da gizzer, bale. Onartuko ez balitz partzial aldaketa hori, buetatuko ginateke 28 edo etxe horietara, agian hor esperantza egon ziteken aburuzari eskaintzeko, ez dakit, residentzi bat egiteko, zahar egoitza bat, beste planteamendu bat, nun ja txikizioa daula, ja esatezu, ezin zaio gelditu, hori bera galdu hor eraiki, baina behintzat eraikuntza bat izango litzateke posible herriarentzako, ez lau dirudunentzako, ze hemengo pertsona gehiengok ezin dute ordaindu horrelako txalet bat. Hori lotuta ere, beharra suposatzen da ere badagoela, lortek esaten do behar ditula etxe bizitzak lan gehientzako, Goierrik ere bai, ikaslentzako, ez dakit, hori geldituko balitz, aldaketa hori hor presioa egin ziteken. Ez zan izango, ez dakit, txikizia zin bada gelditu, behintzet, beste gauza bat egin, denontzako izan, orain ere erresidentzietako pertsonak greban daude. Eske, zahartzen ari da, ordizia zahartzen ari da, hor ere behar da, zerbait. Pisu tutelatuak, ez dakit. Bai, entzuten da, zuk esan dezu, ari zaretela kanpo alkularitzarekin, interpretazio ezberdinak daudela, hor utziko dut, enez gehiago sartuko. Esan nahi dut, hain garbiz dago. Eta gero, bestea. Nola da, Goieki, Lortek, egin aurretik, hau zeon, martxan, Oiangualde, etxeak ez ziren egin, garai hartan, etzan komeni. Edo enpresa pikutara juntzan, egin zan Lortek, Goieki, eta horko urbanizazioa erdizka gelditu zen. Eta bete beharren artean, aburuzak, orain dauke urbanizazio hori bukatzea. Logikona izango litzateke hortik hastea. Lehen bukatu gabe dagoena, bukatu. Eta ez hasi, Larretzek esan duen bezala, txikizio berri bat egiten, ez dakigula zertara iritsiko dan. Ez dakigu bukatuko dan, guk bintza saiatuko gara hori aurrera egiten. Eta ez dugu jarri, alegazioetan beste puntu garrantzitsu bat azaltzen dana, baina ez dugu eztabaidatuko orain, Ze alegazioak erantzun behar dituzue. Eta puntu garrantzitsu bada, lurzoru legeak esaten dira, edozein urbanizazio proiektuan egon behar dira, etxe babestuen portzentai bat. Zuhaitzak aipatzen dira. Aparkalekuak aipatzen dira, baina etxe babestuak ez dira aipatzen. Hau, hor utziko dut.
Baina, bueno, herri bateko plangintzan, hirigintzako plangintzan, etxe bizitzako babestuena ere ez da bakarrik area batean, osea, banatu egin daiteke, eta hoen momentu honetan San Juanen ere badago etxe bizitza babestuen zea bat, eta osea, mobitu daitekela, ez daukala zergatik leku konkretu batean, hau da, zuk daukazu hirigintza planementuen arabera, eta daukasunen arabera, daukazu zea bat, kopuru bat, eta hori mugitu daiteke, esaten dut. Bai, tioz. Bueno, bai. Bueno, nik uste dut hemen, ez dakit mozioa modu resolutiboan bozkatzeko baldintzak dauden, ez dauden, edo alegazio politiko bat bezala ulertu daitekeen, edo dan alako ez, baina guk kezka handi badaukagu, eta hemen 2008tik geldi dagoen proiektu bat batean martxan dabil, horrek dituen implikazio legalak resolbituko dira, epaitegietan edo dana dalakoa, interpretazio desberdinak egon daitezke, baina mozio honen helburua interpelazio politiko bat da. Hau da, udalak eta hemen zaudeten alderdi politikoak, herriaren ordezkariek, nola ikusten dezute Oiangualden gertatzen ari dan hori. Orain gertatzen ari dan hori. Ze plan partziala badago, plan partzialak aukera ematen dio aburuzari egiten ari dana egiteko, baina plan partzialaren modifikazioa oraindik erabaki gabe dago. 2008ko testu inguruak ez dauka zerikusirik 2025ko testu inguruarekin, ez ekonomikoki, ez etxe bizitzaren arazoari begira, ez ingurumen inpaktuari begira, ez sensibilidade ekologikoari begira, ez dauka zerikusirik. 2008an astakeria zena, 2025an ez dakit nola izendatu daitekeen, eta horrek irakurketa eta erabakimen politiko bat dauka. Eta nik uste dut mozioaren helburua interpelazio hori egitea da. Eta eskatzea udalari eta alderdi politikoi, ordezkariei, zuen aldetik dagoen guztia egitea mesedez hori gelditzeko. Ez dakit aburuzarekin hitz egin behar dan, ez dakit plan partziala bozkatu bitartean ez dadila ezer egin eskatzea dan, ez dakit ziurrenik helduleku legalak ditu berak jarraitu ahal izateko, baina zuek interlokuzioa eta interpelazio politiko bat ere badaukazue. Eta nik uste dut, Oiangualde plataformaren eskaria mozio horren atzean, hau dago. Hau da, egiten ari dena triskantza bat da. Eta triskantza bat, oraindik hori egiteko plan partzial baten aldaketa pendiente dagoenean, plan partzialen aldaketaren onarpena pendiente dagoenean, hori horrela da. Bai, ni esaten ari naiz, pendiente dagoen plan partziala den aldaketa, oraindik behin betiko onartu gabe dagoenean, eta alegazioak sartuta daudenean, 800 sinadura bilduta daudenean, hau interpelazio politiko bada, ez da debate legal bat. Osea, nik zuen iritzia jakin nahi dut politikoena, eta jakin nahi dut ze irakurketa egiten dezuten, eta zertarako prest daudeten triskantza hori gelditzeko. Osea, hori da mozio honen helburua, ez da debate juridiko batean sartzea, ze horrek bere bidea aukiko du, eta bere resoluzioa aukiko du, ez? Hoxe, eskerrik asko. Bueno, nik uste interpelazio, eta nik uste hemen aurkezpen irikiak eta egin ditugula, eta mazalpenak eta eman ditugula, eta gure posturak ere eman ditugula, baino hemen aipatzen da mozio horren helburua, errespetu faltaz ere hitz egiten da, baino jarraitzen da, jarraitzen da modu batean, zuek egiten dezuten irakurketa bat mantentzen, nun aurretik ere esan dan, eta ez da ordiziko gai bat, esaten ordiziko arau subsidiarioak indarrean ez daudela, esaten 2016ko plan orokorraren kontra doala, esan nahi, nolabait argudio batzuk ematen, esan daiteke, gezurrezko argudioak dienean, ez? Arau subsidiarioak, niri naiz eta ez gehiegi gustatu, indarrean daude, baina ez ordizin bakarrik, indarrean daude, ordizi bezala dauden herri guztietan,
eta plan partzial horiek ere indarrean daude. San Juanean indarrean dauden bezala. Eta San Juanen indarrean egongo ez balira, ezingo genituzke han gureak zian, udalarenak zian lursaietan, hitzarmen bidez, babes ofizialeko etxe bizitzak alokairukoan itxi, lotu, ezingo genuke beste dozein lekutan jarduera bat jarri edo etxe bizitzak eraiki. Zati batzutan logikoki gustatzen ez zaizkigun antolamendu batzuk ditu, baino indarrean daude. Eta hemen, saiatu geha modu batzutan azaltzen, ze puntutaraino eskuak ere lotuta ditugun, eta mantentzen da momentu batzutan esaten, ze honen arabera eta zioak irakurrita, badirudi automatikoa izan barko litzatekela, geldiarazpen hori, eta ez da, hola, egia da berrikuspena daudela, baino arauak ez dira indargabetzen. Eta 2016an, etzan plan orokorra onartu, idazkariak adierazun bezala, ez gien iritsi, irizpide eta kriterio eta helburuen dokumentu hori onartzea, baina aurrerakinean ez da egia ez dela egoki ikusten. Aurrerakinak ditu 4 alternatiba eta bitan etxe bizitza hauek daude. Eta beste bitan dago industria. Ez dagoen alternatiba bakarra da hor ezerrez egitea. Eta irizpide horietan aurrerakinak idazkariak aipatu duen bezala eszenario aukera ezberdinak aztertzen ditu eta horrek prozesu bat ematen du. Eta gero, onartu ez gendun eta loteslea dan dokumentu horrek bai finkatzen duela plan orokorra nundi jungo dan. Baina dokumentu horrek egin dezake koktel bat aurrerakinean zeuden aukera ezberdinen artean. Ez berri bat atera. Eta bi alternatibetan etxebizitza hauek mantentzen ziren. Orduan, momentu batzutan esatea plan orokorraren kontradoa ez da egoki lurzoru legearen kontradoa, izan daitezke, dena da zilegi mundu hontan. Baina ez da errealitatea hori, zoritxarrez. Eta hor, momentu honetan planteatu da, eta badago, aipatzen duzue borondate politiko bat, eta zein dan gure kokapena honen inguruan. Guk argia dirazi deu ez dala inundik inoa guk errebisiora begira, plan orokor bati begira, edo aldaketa bat planteatuko genuen hiri herri eredu bat. Baina onartuta dago, onarpen prozesu horiek ere, desente aurreratuta daude, itzein da berpartzelazio proiektua dago, lagapenak eginda daude, gehi urbanizazio zati batzuk ere eginda daude, eta horrek eragiten ditu guregan, baino baita ere bestengan eskubide batzuk eta bete behar batzuk, eta berriro esango dut, onartuta dauden plangintza horiek lurjabeak ere behartzen ditu hori egitea. Hori geldiaraztea edo gelditzeko hori ez egitea nahiko genuke, bai, baina gure esku dugu, guk egin ditugun konsulta guztietan, ez, saiatu gara momentu baten esaten jakinda ere, ziurrenik biderazina izango zala momentu baten lursai hori erostea, adierazi zaio jabeari zein den horren asmoa. Ez dauka inundik inoa saltzeko asmorik, adierazi zaio baita ere momentu batean urbanizazioa hasteko eskubidea zeukan, garbira adierazaio beak onartuta daukana dala. Ez dakigu nola bukatu behar dan. Alegazioa daude, por cierto, alegazioak daude, alegazioa zuek egin dituzu eta zuek egin dituzunetik, noski zuena die eta erantzuna, alegazio publiko dira, erantzuna ez da zuena. Erantzun hori emango da plenontan, boletinean publikatuko dira, logikoki erantzuna alegazioa egin duenari helaraziko zaio, baino alegazio horiek ez da norbanako bati erantzungo zaizkiola, erantzuten dira hemen, eta erantzuten dira behin betiko onarpen hori baino lehen, eta alegazio horiek onartzen badia eragina izango dute behin betiko onarpen hortan onartzen dan, edo ez, logiko, hola da, horrek ez duna da atzera botako tamalez aurretik onartuta dagona. Momentu batean ere planteatu da, eta esan zitzaion baita ere, ez dauka inungo bermerik aldaketa hau aurrera aterako danik, badaki zer daukaten eta hori garatuko dut. Orduan, egoera hori da, momentu batean jakinda ere, guazen saiatzea erosten edo zer eskatzen du. Ez du saldu nahi, eta nik hau erosindet garatzeko. Orduan, nik niri ere pertsonalki ez zait bat ere gustatzen, baina baditugu joku arau batzuk hor daudenak, berrikusi beharko ditugunak plan orokor berri baten,
Baina joko arauek behartzen gaituzte, San Juanen, behartzen gaituzte San Bartolomen, eta behartzen gaituzte Oiangualden. Eta hori irikitzen da abaniko hori, urbanizazio lan horiek nahieran edo borondate mailan eteteko beste histori batzutan sartu gabe, izan prebarikazioa edo izan daitezken botere desbiazioa edo izan daitezken estotan, gehi ekarri ditzazken kalte ordain ekonomikoekin kontatu gabe, ez da gure eskura daukagun abaniko bat aukera guzti horiek hartzeko, ez daukagu. Orduan, zentzu hortan, gure postura hori da, baina egia da, etengabe momentu batzutan esateak arau sozialariak indargabetu daudela, eta horrek ekartzen dula kaskadan dena indargabe gotea, eta horrek ekartzen dula nola baita esatea bezala hau egiten ari da, gu hauspotzen ari galako, ez da egia, ez da horrela. Da, irentxi barra daukagun errealitate bat, ez dala ordizik finkatu duen errealitate bat, udalerri asko daude oraindik Gipuzkoan plangintza egokitu gabe daukatenak, eta jarraitzen dute aurretik zegoen plangintzakin, eta da, aurretik, tamalez, geratu ez dian edo aldatu ez dian erabaki batzuk, eta hori egia ordaintzen, bere garaian hartutako erabaki txar batzuk. Baina guk esaten duguna da, o planteatzen duguna da, ez daukagula abanikoa libre nahi dugun erabaki horiek hartzeko tamalez, ez daukagu. Alegazio horiek denak banan-banan aztertzen ari dira, uste dut, aste honetan bertan, tramitazioari buruz esaten zen duen noiz iritsiko da, behin betiko onarpen hori, ingurumenak uste dut aste honetan bidali dugula bere txostena, horrek ere bukatu beharko da behin betiko onarpen hortan gure tramitazioa eta ingurumenekoa, eta hemen elkar ikusiko gea berriz, eta hemen erantzungo zaizkie banan-banan alegazioiei. Hori horrela da, baina aurretik onartuta dagona, tamalez, onartuta daukagu eta irentxi beharra daukagu. Ez dago beste hitz bat gure ikuspegitik, irentxi beharra daukagu. Galdera bat, eta adibidez, entzuten da? Adibidez, hasiera baten zian, hemengo arkitektura moduko etxeak, ez da? Hasiera baten onartu zianak. Eta guain, agertzen dana da, Kalifornia, txaleta oso moderno tipo hoietako arkitektura tipoa, hoi ezin da esan udaletxetik ez dijoala hemengo, esan nahi dut, aburuzari etekina kentzeko, hortik ateako don el rendimiento que vaya a sacar para que no le sea rentable, juten baldin bada proiektua hasierako plan horretara, hori egin dezake udaletxek, ez? Inungo arazoi gabe, oze? Hor daude, bueno... Berak eskatu zuenean, etxe gehiago egitea, udalak baietz esan zuen, baina ezetzkoa izango balitz, hori alda egin. Hor ez dago inungo arazo. Hor dabien irudi hori ilustratiboa da, baina irudi hori ez da planeko ezer, esan nahi dut. Etxeak eraikiko dianak hor edo beste leku baten ez dia zehazten hirigintza plangintzan. Gero proiektu bat etorriko da, eta proiektu hori egokitu beharko da, ordiziko udalak ditun araudietara. Eramur ez urbanizagarrian baldin badago arau batzuk dira, eta beste leku batean baldin badago, esan nahi dut, estalkiak izan daitezke tejakoa eta lau isurialdekoa, edo laua, baino horrek ez dakit alako eragozpenik eukiko duen. Hemen gertatzen dana da, horrek eukidun bilakaeran jabe aldaketa, esku aldaketa bat eman dala, eta azkeneko jabe honek, ez dakite hori hasieran zeuden espekulazio piko hortatik aldenduta, beretzako errentagarria izango da, nik uste prezio batean erostea lortu zula. Eta hori ere handikapa da.
piztuta dago. Se puede hablar. Se puede hablar. Dos preguntas. Una, por curiosidad, me gustaría saber en aquellos tiempos, en el 2008, quién fue el partido, quiénes fueron los representantes que eligieron Oyangu como base para hacer eso. Y segundo, venga a hablar que si las normas subsidiarias, que si esto ya no se puede, que si la ley del suelo, ¿se puede modificar ahora mismo eso? Si son 28 viviendas, se pueden hacer 56 para que ya el destrozo que está hecho y que no se va a parar porque ya lo que han hecho ya es... se pueda aprovechar lo máximo posible para que puedan vivir más personas. Pregunto si eso la ley puede admitir. La modificación del plan parcial, eso es lo que dispone. O sea, realmente lo que se decía era, el primer proyecto era 54 número de viviendas y ahora lo que con la modificación del plan lo que prevén son 82 viviendas. Bueno, pues ya es decir, el número de viviendas era 54 y el tamaño promedio de la vivienda era 190 metros cuadrados. Y ahora, con la modificación, lo que se dice es se van a hacer 82 viviendas y 125 metros cuadrados de vivienda. Eso es lo que ellos solicitan con la modificación. Y se dice que pasa de la tipología de edificación residencial, pasando de ser viviendas bifamiliares a ser edificaciones adosadas. Eso es lo que ellos solicitan con esta modificación del plan. Si no se aprueba la modificación, pues en vez de 82 serán 54, que es lo que estaba aprobado antes. Y en cuanto al acuerdo que se tomó, el acuerdo se tomó el 18 de septiembre de 2008. Este es el acuerdo plenario. Sí, ¿y quién sacó a...? Y las votaciones... ¿Quién sacó a que eso era necesario, que se podía hacer ahí? Bueno, la aprobación, yo lo que digo es, aquí en el punto 2, en el punto 2 se aprobó definitivamente el plan parcial con los votos de el PNV 4, EA 2 y PSOE 2. Y luego había dos votos en contra, que era Ezker Batua Berdeak Aralar. Eso es la votación y eso lo tenéis en el boletín también, o sea, bueno, la aprobación se hizo así. Muy bien. ¿Vale? Eso son actas, son públicas, lo podéis ver. Naia. Eski igual sakapula. Bueno, zerbait esate aldea edo, baina, bueno, suposatzen dut, ez di joatakin modua, por supuesto, baina, herritar talde batek dauzken asesoria juridiko posibilidadek idazteko mozio bat egia da, hanka sartu daitekela, eta kasu honetan, egia da nahiak demostratu do, ez dala hor jartzeuna. Baina, bueno, oso diferentek diela, asesoria juridiko posibilidade horiek herritar xume batzuntzako edo udaletxe bat nentzako. Orduan, gertatu da? Bai, gertatu da. Bukaeran eskatzen duena, nik uste ulertzen detenagatik dala finen urte pila bat pasatu ondoren eta geldi ondoren proiektu hau, eta suposatzen duen txikizioa ikusita, herri mugimendu bat egonta gero eskatzen duena dela, kasu inez, ez gelditzea, baizik eta pausatzea, denbora bat sikiera, kontsiderazio bat eukitzen herritar mugimendu horrekiko, hitz eginez aburuzakin, odanadan modua, esan ez, indezakezu igual, hasi Goierri eskola edo Lortekekin zer ikusi dauketen urbanizazio zati horrekin, beste plana aldatzen ez duen bitarten, aldeu pausatu, ez decir, gestio bat, de saiatzea, behintzat, hori pausan eukitzen, zer deziditzen den jakin arte. Hala ere, eta jaukatzen dut, bai entzun ditutela horrelako, ez dakit kontra esan adan, edo esperantza puntu bat, ze nahiak momentu baten aipatu do, plangintza berri bat egiteko aukera egon liteke, eta egia da, kriston komplikazioa izango litzatekela, baina, barkatu bukatzen dut. Nik uste dut, eta lehenozuk esan dezun showaren kareta bai momentu honetan nik hemendik kentzen, pleno honetan gauden partido politiko praktikamente guztik, espana oker guztik, gaude más o menos aurka
con sus matices, urbanizazio, etxe modelo horien, urbanizazio hori hor egitea. Gaur egungo prismatik begiratuta. Garai hartan, noski baiatz, baina 2025-etik beste ikuspuntu batekin gaude denok. Orduan, esperantza hori baldin badaukeu, zergatik ez saiatu erabiltzen, herri mugimendu bat ikusi danen daula urbanizazio mota hori geldiarazteko. Hau da, esperantza atisbo bat baldin badaukeu, igual saiatu gaitezke hortik juten. Oain eredu da, ze interes egon daitezke Goierri Eskola edo Lortek edo Goiekik dauzkenak hor barruan, proiektu guzti horren barruan, lortzeko bere onura bat, dana dalako eraikin, ampliazio, parkin edo dana dalakokin. Baina, inkluso horrekin, nik uste dut, beti egongo dela erramienta legal bat eta politiko bat aurreratzeko edo preferentzia bat emateko denontzako izango dan eraikin horri edo hobekuntza horri dala Goieki, dala Lortek, dala Goierri Eskola, hori aurreratu eta hori lortuz, baina etxe modelo hauek atzean utziz. Nik uste dut hor klabe horrekin ematea posible, nik uste dut izan litekela. Entzun detenagatik, atisbo horiek entzun dituzela. Ez, nik esan detena, plangintza berri bat esan dut, plan bat irmoa dana, jada, zea dagona, botatzeko atzea, plan berri bat imar da, baina plan irmo horrek eskubide eta obligazio batzuk sortu ditu. Hori entzateuki, hori hor dago, plan horrek ja sortu du eskubide eta obligazioak. Obligazio guain da, egiten nahi diana, ejekutatu urbanizazio hori. Baina eskubideak ja lortu ditu, beak jarri du bere diruak, beak egin ditu, eta egiten nahi da bere beteabarrak plan horren baitan. Orduan, plan berri bat egin daitekela, bai, baina plan berri batek dakarrena eta aurreti dagoena ez eztatzea, ziurrenik plana martxan jarri orduko bestea bukatuta dagoia da. Osea, plangintzak hori dauka. Ulertzen diazu, orduan, badakizu, eta nik esatizut, eta udaletxe honetan, eta nik esatizut, juridikoki, begiratzen egea danetik. Osea, eta egea ikusten, esatizut, analisiak ikusten duzute, eta danek hartzen egea, eta analisi mordo bat iken egea, eta begiratzen egea epeak, eta pauen apeak, dana begiratzen egea. Aber nun euskarri, baina ez da erresa, eskubide eta obligazio batzuk ja sortuta daude, erabaki administratiboak hartuta daudelako, irmoak dielako, eta udal batek erabakiak hartzen ditunean, eta esaten dut administrazio batek, ezin daiteke ez dago aktos propiosen doktrina dago. Zuk ezin duzu gauza bat egin eta gero hortik ez da gizematea, donde digo, ez, zatik sortzen ditu eskubide eta behar batzuk. Eta hor dago, eta nahi duenak irakurri dezala, la doctrina de los actos propios. Administrazio lotuta dago ere doktrina horta. Ezin dut gauza bat esan, eta bihar desbideratu, eta nire almen administrazioaren bermea da, herritarrentzen dut, nire almenaz baliatuta, beste erabaki bat hartzen dut. Orduan nahi du nahi luke administrazioak, orduan koherentzi bat izan behar da. Eta erabaki batzuk hartzen balin badia, eta horiek sortu balin badituzte, gehien bat eskubideak sortzen balin badituzte, jendean horiek errespetatu bere. Horrek ez du esan nahi, ez gaudela juridikoki zirrikitu guztiak begiratzen. Eta ni naiz lehenengoa, aigeala moitzen, bai, aigea moitzen danetik. Kanpo enpresak esaten egia, ze aigea baliabide guztik begiratzen ean nun dagon euskarri bat. Orduan, bai, eta erabili behar balin baditugu, 8 zerbitzu juridiko ezberdin, eta lortzen balin bada zerbait hortik, saiatuko gea, hortan gabiltza. Orduan ez da txarra ere, esaten dut, kanporatzea eta iritzi ezberdinak hartzea, ze legeak dauka, hori dauka, askotan interpretazio kontuak dira, eta interpretazioan zaiten desunean, horretik aigea, abertze euskarri dagoen begira. Posten naiz hori entzutea, benetan, ze, bueno, ez dira gezurrezko argumentazioak, interpretazio bat izan daiteke, berak esaten du, legeak, hori ez, baino legeak zirrikituak ditu, orduan esan nahi dut ezkendu gure alegazioei. Hori asko, gainera, herritarrei ematen zaie aukera alegazioak egiteko. Egin ditugu. Baina, inundik ino, esaten dut errespetu guztiz, inundik inoa eta julenek esan dut zela, ez da berdina,
ez da berdina nik izan dezakadan informazioa hemen, espedienteak hemen dazkatelako, daukatelako informazioko sarbidea askoz ere, eta errexago daukatelako, eta gero ere zerbitzu juridikoak azkenean albide gehiago dauzkagulako, herritarra baino. Ez dut hori esaten detena da, hor jartzen zituenak gure realitate juridikoakin ez datuzela bat. Ez dut inundik inoa, esan, edo gaizki esan, herritarrek jarri zuten mozioatik. Esan detena da, ez datola bat egun indarrean dagoen errealitate juridikoarekin. Hori bakarrik esan dut. Bete beharrei buruz errepikatuko dut. Aburuzak bete beharra dauke goiek eta lortekeko urbanizazioa ondo bukatzeko. Aspalditik, amazaz, ez dakizen bat urte, bukatu ez dana. Aurreko enpresak, uste promotora del Goierri zala, eta promotora del Goierri ez bazan, esan beste bat, pikutara juntzan, eta utzizun erdizka. Udalak, nik uste dut, bete behar hori exigitu diezaioke. Hori ere badauke, bestea egin aurretik. Ze hori lehenagotik dator. Baina horrez dago, Edurne, ez dago, ez dakit ze mailatan eta ze ordenetan dabitzan, baino oraintxe bertan aurretik urbanizazio proiektuan jasotzen ziren lan horietan dena dago sartuta. Ez dakit nondik hasi diren, hor egia da edozein urbanizazio prozesu ikusiko zenuten, San Juanen berdina gertatu zalako, holako eta mainan, beti hasten da hasieran lur mugimenduak egin barri badia hortik, eta egia hortik hasi dela, baina hor granjaren atzekaldean edo pagosaren inguruan dauden eremu horietan ere, ez dela etxe bizitza eremua, baizik eta eremu industriala, okerrez baldin banago, ez naiz hortik ibili baino goiek irajunitzen aurrekoan, hasi idea, esan nahi dut, ez dala, ez dakit gero nola dauden egiten, baino ez daude bere izita hor inguruko lanak eta besteak, denak pakete berdinean doaz, gero egia, eta hori da, aurreko batean ere aipatu gendun. Hori da, esan nahi dut, nik ere ulertzen dut eta legearen filosofia hori gertatzen da. Legeak filosofia bat dutela, eta gero dago jurisprudentzia, eta gero dago supremoa, eta gero zautzen dugu herri hontan aspalditik, gero badakigu sistema nola eratuta dagoen, eta sistema perversoa da, oso perversoa, eta urbanistikoa oraindik gehiago. Eta hor, arazo larrienetako bat baita ere izan da, hasieratik ez dela izan bi eremu ezberdin du, baizik eta eremu bakarra izan dela, eta etxe bizitzak eta industria lotuta daudela. Eta hau, 2008tik aurrera, krisialdiko urte horietan edo, orain arte, bai izan da, porrot kolektibo bat horri buelta eman aliz izatea. Ze, oraintxe, tamalez iristen geha, Julenek ere komentatzen zuen, bere gaian ere begiratu gendun, baina plangintza aldaketa bat, hasiko bagenu, lizitazioa prestatzen ari geha, plan orokor berriaren errebisioa egiteko, berandu iritsiko gineateke. Ze horre begiratu gendun, momentu baten, Gasteizen ere gertatu zalako, eta zuek gaina planteatu zenuten, ze gertatzen da, ze hor, bazirudien zirrikitu bat iriki zitekela, plangintza aldaketa bat hasten danean, urbanizazio lan horiek geldiarazteko. Eta hori, begiratu gendun, ate hori ikusi gendunea berzirrikitu bat zegon, hori erabilita, esateko geldiarazteko. Hor, eta Gasteizen gelditu zen, ze hor, legeak bai aurrik ikusten du hor gelditzeko aukera bat, baino ez kasu hontan baizik eta kontrajarrikortasun bat dagonean tramitatu behar den aldaketa horrekin eta egin behar danarekin. Eta kasu hontan hori ez da ematen, hori ere begiratu gendun. Eta momentu batean ere, Aburuza da jabe majoritarioa, baina urbanizazioa eta dena, kontzertazio junta da berez aurrera daramana, portzentaje ezberdinetan, eta hor lortek goieki eta goierri herrien ekintza fundazioa ere badaude, eta horiek dira berez urbanizatzen nahi dienak, eta hor momentu batean, alegazioak eta dena aztertzen nahi den planteatu zen, ez dakigu alegazioetatik aztertzen nahi geha eta bagoaz, zuk aipatu dezun gai horiek ere, hasi ginen aztertzen, ea indarrean dauden
arauak, ea plana indarrean dagoen, ea urbanizazioa atzera bota daiteken, oain zuek planteatutako dotazio guzti hori ere aztertzen egia eta jarri zan bai gainean. Eta momentu batean ere, Julenek esaten zuen ez dakit, adostasunez edo gelditzeko edo eskaera bat, eta guri erantzun zaiguna da, eskubide batzu dituztela, eta hori gertatzen bada, epaitegitan konpentsazio ekonomikoak eskatuko dizkigutela. Eta eskubidea dute. Eta hori ere galdetu dugu eta aztertu dugu, eta tamalez eskubidea dute. De antes de la aprobación en 2008 del plan para urbanizar, para la urbanización de Oiangu, que es del Golf. Sí, de 2008, de antes, o sea, de qué manos pasaron el terreno, cuánto se ha pagado por los terrenos y de qué manos a qué manos y cuánto ha cambiado el precio del terreno, ¿me podías aclarar? Eso te tendría que mirar el expediente. Ten en cuenta que yo he entrado en el 2000, entonces tengo que ir al archivo y sacar todos los expedientes, son de otro esto, entonces hay que coger. Además, esos expedientes algunos no están informatizados porque lo que es el sistema de gestión de expedientes se puso después, entonces que no hay ningún problema, se puede sacar la información. Horrela ere, bi esto daude, esan nahi dut, Oiangu, bi momentu berdinean eman ziren, baina ez dia inoiz egon tresna berdinetan, ze Oiangu publikoa da, eta zan bere garaian ere bai, eta ez urbanizagarria, orduan Oiangun egin ziren egitasmoak lurzoru publiko baten gainekoak ziren, horren jabea udala izan da, erosizunetik, eta horrek eukizun bere bidea. Eta hemen, okerrez baldin banago, lurroiek beti danik pribatuak izan dira, bere garaian ez dakit eskola egiteko erosi zan o zein zan, hori ez dakit izan zan espropiazioa o negoziazioa edo, lurroiek beti izan die La Granja deitzen zaion La Granjako lurrak, eta okerrez banago, orain Oiangu aldeko eremu guztia ere bai, igual jabez berdinak izango zian, baino esango nuke bere garaiko La Granjatik datozela. Ez dakit familian gero banatuta zati ezberdinak zian, baino jatorria bai da, beharko litzateken La Granja ekimen hor. Eta hori transakzio komertziala edo ez dut, espropiazioa badakit ez dut, baina uste dut salmenta bat edo konbenio bat izan zala. Ez dakit zenbat hor daindu zan, hor hitz egin da eta jaso da, ez dakit 12 milioi edo momentu batean, hori hemen ere komentu. 12 milioi euro edo momentu batean, ez dakit. En el momento cuando se iba a hacer el campo de proyecto. No sé, en los tiempos, Ez, hasieran, guain izan da, trato sucesivo, subasta o lo que haya sido. Baina lehenengo hasierako erosketa hori, ez dakit ze urtetan, ez dakit batera, bai gutxi gora bera batera izan ziren, ez dakit goiko Oianguko ekimena eta honen erosketa batera izan ziren. Ez naiz goratzen horrekin. Gutxi gora bera denboran tarte berdinean esango nuke baietz, baina ez dakit bat izan zanta bestea ondoren o alderantziz, hori ez dakit. Hori igual, ez esaten dut plan partziana zuek egin zen dituzten, agian edo ez dakit 12 ordaindu zituzten, ez dela erosteko hurbilpen bat eta proposamen bat, eta ez dakit 11 o 12 o zenbat milioi eskatu zituzten terreno horiengatik, bere garaian. O sea, cuando cayó el proyecto de Oiangu, de Golf, ¿por cuánto se vendió? O sea, ¿quién compró eso? ¿Quién se lo quedó? No, Oiangu no se ha vendido nunca, Oiangu es del ayuntamiento. El terreno de Oiangualde, donde se va a construir la urbanización. Oiangualde se vendió, no sé, me acuerdo qué año sería, 2006, es que no sé qué año, 2006 o así. Se compró, no sé quién era entonces la promotora, los dueños originarios eran los de La Granja. Y le vendieron, pero ahí no compró el ayuntamiento en ningún momento.